Berebiziko espioiak. Goizeko 9:45, Hollywood. Eh? Zergatik gelditu gara? Estudiora iritsi beharra daukat! Baina ze? Ah! Espioia jaio da. Goizeko 9:05, Beverly Hills Institutua. Eta zer diozu? Orain dela? Baina ikusi al duzue? Ez oraindik ez, baina Zer gertatu da hemen denak horrela egoteko? Ez dakit ba? Kaixo, nahasturik ala? Gaur irten da gure urtekaria. Hara, bai ondo! Ea, ikus dezagun, non dago Beverly Hillseko institutuko guztien gogokoena nor den iragartzen duen orrialdea? Oh, ez! Hau ikaragarria da! Zer gertatzen da, Mandy? Institutuan sekula gertatu den hondamendirik handiena. Sam aukeratu dute guztien artean gogokoena. Ah? Ui, zalantzarik gabe okerren bat gertatu da. Denek dakite neu naizela institutuko neskarik maitatuena. Zergatik eman didate botoa niri ba? Zergatik? Azkarra, divertigarria eta guztiz mundiala zarelako, Sam. Horregatik zurekin irtengo gara asteburu honetan. Zer diozu? Horixe ba, gogokoenekin ibiltzea dugu ta gogoko. Agur! Ui, nahikoa da. Erokeria hau geldiarazi behar dut oraintxe bertan. Botoak berriz zenbatzeko eskatuko dut. Tira, halako bitxikeriarik. Lore hauek zuretzat dira. Ah, mila esker, Arnold, baina ez zegoen zertan. Baina merezi dituzu. Maitatuena zara eta. Aizu, Sam, sinatuko didazu nire urtekaria? Nik ere nahi dut, baita nik ere. Behar bada geroago lagunok, orain gauza batzuk egin behar ditut, gauza garrantzitsuak, agur! Sami, hau eskolazainaren armairua da. Bai, ze gauza garrantzitsu egin behar dugu hemen barruan. Ezkutatu. Sam, pertsonaia ospetsuaren egoera berri hau handitxo datorkizu. Baina entzun, ezin duzu hortik ihes egin bete-betean onartu behar duzu. Beraz, irten horra zure miresleak agurtzera. Ez horren azkar. Ah, behingoz moztu egin nau Jerryren berriz ateak! Andereñoak, barkatu baina oso berri txarrak ditut. Julia Hastings eta Dirk Johnson munduko zinema izarrik handienetakoak bahitu egin dituzte. Eh? Ez nau ba horrenbeste pozten. Eta nola gertatu zen? Egun argiz izan zen eta hori bereziki arraroa da. Arraroa benetan, uste nuen izarrek etxean eta lanparapean baino ez zutela eguzkia hartzen. Susmagarririk bai, Jerry? Ez, horregatik nahi dugu zuek mozorroturik eta inor jakin gabe Brock Williams zaintzera joatea. Bera da aktoreetan diru egiten hirugarrena eta hurrengo hura bahituko duten susmoa dugu. Oh, ene bada, Brock Williams sekulako gizon puxka da. Bai, pozten nau zuen gogo bizia ikusteak, baina gogoratu hau oso pertsona ezaguna dela. Diskrezioa funtsezkoa da, ez dugu nahi hedabideek ezer jakiterik. Ah, lasaitu, Jerry, guztiz profesionalak gara gu. Eh? Ah, ai, ene jainkoa, begira zein politak! Suziri antzeko txankletak dira hauek. Zoragarriak dira, eta nik probatu nahi ditut. Jakina, hemen ditugu arnas erraz edonora joateko aire mozorroak, belarriko irratigailuak, banana itxurako bumeranak eta betiko bizkar-zorro propultsatzailea, baina gauza pilarekin betea. Mila esker, Jerry, hemendik aurrera gure esku. Goizeko 10:25, Brock Williamsen etxea. Zergatik naiz berriro lorezaina? Neskame mozorroa bat datorrelako nire zapatekin eta sukaldari penagarria zarelako. Ah, bai, mila esker. Ez horregatik, orain egin dezagun Jerryk esandakoa, goazen Brock zaintzera. Ederki. Ai, ama, hau egundoko leku zoragarria da. Jakina, Brock Williamsen logela da eta. Eta begira, urroe bat dauka lagunak. Oh! Iau! Clover, ikerketa lanetan etorri gara hona. Ez ohiko gauzak aurkitu behar ditugu. Honek balio dizu? Aizu, utzi horiek hor. Aizue, zergatik ez zatozte hau ikustera? eder honi. Eh? Egia esan, ni hartaz ari nintzen. Hori izango da bahitzailea. Aupa espioiok, harrapatu egin behar dugu. Ez dago oraina bezalakorik. Ah! Eh? Neuk irakatsiko dizut pertsonaia ospetsu eta guztiz erakargarriak bahitzen. Eh? Baina ze... Ah! Oh! Ez kezkatu, Brock. Kuxkuxero hau ez da berriro zelatan ibiliko. Williams jauna naiz zuretzat aditu. Eta kuxkuxero deitzen duzun hori, ospe handiko argazkilaria da. Ez dut gogoko nire etxeko langileek kazetariei eraso egiterik. Ez naiz zure etxeko langile hutsa. Etxeko kontuetarako ingeniaria naiz. Gainera, zu babesten ari nintzen. Ha, babestu? Aldizkari ospetsu baten lehen orrialdean agertzeko babesa behar al dut? Ni ez nintzateke horretaz kezkatuko. Kamera hondatuta daukat, nire abokatuak deituko dizu. Entzun, sentitzen dut benetan. Bai, esan nahi duzuna, baina orain itzuli zeuen lanetara, hirurok. Ondo zaude, Clover? Ondo nago, baina akabo nire lilura. Ondo ulertzen dizut, gizon puska izatetik ergel galanta izatera igaro da. Eh? Entzun al duzue hori? Argi eta garbi, goazen! Ah? Zerbait egin behar dugu! Arnas erraz edonora joateko aire mozorroa! Ah! Gero eta urrunago daude! Ba, azkarrago joango gara. Ah! Eh, nora joan dira? Ah! Zoragarria! Orain zer egingo dugu? Hori hartuko dugu. Eh? Aizu! Lasai, itzuliko dizugu. Guau! Utzi ontzia berehala! Ah! Tira, hau daukagu behintzat. Zer da hori ba? Ez dakit, baina bahitzaileari erori zaio tunel barruan. Jerriri bidaliko diogu. Ideia bikaina da hori. Ze berri duzue, andereñoak? Zoritxarrez, Brock galdu berri dugu, Jerry. Ene, hobe duzue itzultzea, oraintxe bidaliko dizuet helikopteroa. Ongi, atsedena behar dut eta. Kontua da beste eginkizun bat duzuela. Amber Stone zinemako izar ospetsuak estreinaldia izango du gaur Hollywooden. Zuetako batek Amberrena egin beharko du, beste biek bahitzailea harrapa ahal dezaten. Tira, argi dago nik egin behar dudala Amberren papera. Neu naiz hiruretan dramatikoena. Barkatu, baina zu altuegia zara. Horregatik Ales aukeratu dugu aktore ospetsuarena egiteko. Ales? Ni? Amber Stoneen maskara bat egiten ari gara une honetan, eta ospetsuekin jarraituz, Samek miresleen gutun uholde ikaragarria jaso du. Antza denez, zeu zara hemen sentsazio berria. Ikaragarria. Gaueko 8:47, Hollywood. Proban, Sam hor zaude? Hemen nago. Gogoratu gaizkileak kamera erabili zuela Brock geldiarazteko. Hemengo paparazzietako bat izan daiteke. Erne egon. Ah! Erne, erne nago, bai, sinetsidazu. Hemen dator gure izarra. Amber Stone! Amber, Amber! Begiratu honantz! Argazki bat mesedez! Begiratu honantz! Eskerrak eman nahi dizuet guztioi nire azken filma ikusteagatik. Horixe izan da orain arte nire karreran gehien bete nauen papera. Ah, gehiegi antzezten dabil. Neuk ekin behar nuen. Entzun dizut, Clover. Inork ez du amuzkirik irentsi. Bai, hitzaileak nekez sinets dezake Alexen antzezpen penagarria. Ah, lagunok, ez dut zinemako izarra izan nahi. Clover, zatoz Amberrena egiten nahi baduzu. Nondik etorri da izpia? Ez dakit, baina aurkituko dut zuk zaindu Alex. Ah! Clover, uste dut izpia proiektoretik datorrela. Alex jo dute! Aretozainek harrapatu egin dute! Ah, zergatik gaizto suertatzen ote dira politenak? Harrapa dezagun! Ah! Ah! Ah, ze gertatu da? Hormigoi makina batetik irten naizela iruditzen zait. Ez ba, Marco Lumierrek zuekin erabili du antza bere esperimentuzko kamera berria. Marco Lumi zer? Marco Lumier, filmegile esperimental ozpindu bat da, eta objektuak jota bertan izozten dituen kamera asmatu du. Hego Afrika aurreko uharte ezkutu batean bizi da antza. Ziur naiz bertara eraman dutela, Alex. Garraio azkarra prestatu dizuet. Zorte on, andereñoak. Teknologia kontu hauekin gero eta okerrago gabiltza. Ba eskerrak Alex bahitu duten, bestela are leku gutxiago edukiko baikenuke hemen. Goizeko 7:23, Hego Afrika aldean. Ah! Azkenean hankak luzatzeko lekua. Tira, goazen Lumierren bila. Uste dut aurkitu dugula. Bera da, eta hor dago Alex eta beste izarrak. Seguraski zergatik bildu zaituztedan jakiteko irrikan zaudete. Ez, ez horixe lagun, hemendik alde egin nahi dugu oraintxe, hori baino ez. Nire agentea izugarri kezkatuta egongo da nigatik. Ah, ze lastima. Halere esan egingo dizuet, iraganean, Hollywoodek mespretxu handia egin zion nire lanari. Orain, sekulako filma antzezina egiteko asmoa daukat, eta zuek antzezle izango zarete bertan. Ez nuke horretan parte hartuko ezta zerrendaburu izatea eta munduko diru guztia eskainita ere. <laughs> Sinetsidazu, ezin izango diozu eskaintza honi ezetzik esan. Eta ezetz esaten baldin badugu? Ez duzue aukerarik. Uharte hau zinema estudio erraldoia da, tranpa eta lehergailuz josita dago, eta sarraskia jasoko duten kamerez beteta. Batek daki! Nire film arrakastatsutik zuetariko baten batek bizirik irtetea lortzen badu, agian bigarren partea egingo dut. Lehenengo Alexek niri zegokidan papera bereganatu du. Eta orain film batean parte hartuko du? Noiz izango ote dut nik aukera handia? Lurra Clover ideika. Alex bahitu egin dute eta filmean antzeztera behartuta dago. Zer esan nahi duzu? Filmatzen hasi baino lehen geldiarazi behar dugu ero hori. Zuk nahas itzazu gorilak, nik aktoreak zainduko ditut. 1, 2, 3! Ekin! Basora! Basora! Goazen! Goazen basora! Ah, uste dut neure papera jokatu beharko dudala. Ah! Kontuz, bonba! Dirudienez, iruzurti bat sartu da nire filmean. Eh? Egon pixka batean, zu ez zara Amber. Ni Alex naiz, zuek salbatzera etorri naiz. Tira, neska, hasi nahi duzunean. Ah! Jarraidazue! Gera gaitezen hemen hila baino isilago. Egidazu mesede bat, ez hilik aipatu. Lan bikaina! Jarraitu horrela! Leku seguru bat dirudi, ezkuta gaitezen hor. Kontuz! Goazen hemendik! Nortzuk dira neska horiek? Ez dira aktoreak baina. Kendu gainetik! Errealitate hutsera itzuli behar dugu lehenbailehen. Utzi behingoz txantxa txarrak egiteari. Barkatu. Nola irtengo ote gara honetatik? Horra irteteko txartela! Hain zuzen horrexegatik erabiltzen ditut nik dobleak filmetan! Ah, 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 ah. Neska horiek onak dira gero. Talentu gazte freskoa dago hemen zukua ateratzeko. Hau ez, egizu zerbait! Hau benetan beldurgarria da. Baina behintzat ihes egin diegu Lumierren lagunei. Egon pixka batean, munstro mekanikoa baino ez da. Ez daukagu zertan beldurrik izan. Gero eta hobeto egiten dituzte halako filmetarako munstroak. Oh, oh, eta ez da bakarrik etorri. Alde egin dezagun hemendik! Ez da sekula gutxietsi behar osagarri on baten indarra. Eutsi uzue, plan bat daukat! Zulotik atera gara, baina zer da sasi artean mugitzen dena? Bai, soldaduak baino okerragoak dirudite. Hala litzateke ez balitz minigonaz jantzita datozela. Gizon talde ero batek inguratzen nauenean autografoa nahi dutelako izaten da. Ba uste dut hauek ez dutela horrelakorik nahi. Zer gertatzen da? Oh! Ez horren azkar, Lumière! Ez! Hau bai, bukaera alaia. Lan bikaina antereñoak. Bai, zuei esker berriz ere izarrak izango gara, izarrak ikusten ibili beharrean. Inoiz zineman lanik egin nahi baldin baduzue, deitu iguzue. Hara, txikitako ametsa izan dut neure burua pantaila handian ikustearena. Behar bada onartu egingo dut zure eskaintza. Lastima gaur egun ez diren soinurik gabekoak egiten. Goizeko 9:10, Beverly Hills Institutua. Ez dakit zu, baina ni izugarri pozik nago berriz ere etxean egoteaz. Bai, hoixe, nahikoa dut ospetsuen kontuez. Uste dut garai zaudela eskola zainaren armairura iristeko korrika eginez gero. Entzun denok mesedez, iragarpen garrantzitsu bat egin behar dut eta. Boto zenbaketa berriro egin ondoren, aurkitu dut oker larri bat zegoela lehendabizikoan. Eta nik pentsatu bezala, neu naiz eskolako neskarik gogokoena. Egon, lasai mesedez, txantxetan ibili, kontuz bota egingo nauzu eta! Eskola zainaren armairua aipatuko diogu? Ez hoixe. Aizu, non da Alex? Ez dakit, behar bada gaixorik egongo da. Arraroa da, gu biotako bati deituko zion, ez da? Utzi hau bakean, orain ezin dizut inork lagundu.